Mendi arteko baserri batean asko bat zeukaten etxeko lanak egiten laguntzeko urte asko zeramatzan Astoak etxe hartako lanak egiten zorotik zakuak zelaitik belarra eta basotik egurra eramaten zituen. Baina astoa zahartu egin zen eta lanerako indarrik gabe geratu. Etxeko nagusiak pentsatu zuen astoa saltzea izango zuela. Asto zahar honek ez du ezerta balio, harakin bati salduko diot hil eta txorizoak egiten ditzan esaten zuen sarritan. Astoa beldurtu egin zen horrelako kontuak entzunda eta txorizo bihurtzeko batere gogorik ez zeukanez pentsatu azkenean erabaki zuen zer egin. Ihes egingo dut, ez naute hilko, Urrestiara joango naiz. Hango musika bandan bibolina jotzera han aterako dut bizimodua. Baserritik alde egin eta laster bide bazterrean arnasaka zegoen txakur batekin egin zuen topo. Kaixo txakur, zertan zaude hemen bide bazterrean? Hori da arnaz larria daukasuna. Jakingo bazenu zer gertatzen zaidan? Zer gertatzen zaizu, Sartu eta uldu egin naiz eta indarrik gabe geratu naiz. Orain ez dut balio eizan egiteko etxezain ere ezin naiz egon eta nagusiak txorizoak egiteko saldu nahi ninduen eta etxetik ihes egin beharra izan dut. Bazatoz nirekin Urrestiako bandara, danborra joko duzu. Abiatu ziren biak aurrera eta berehala lehen txakurra bezala oraingoan katua aurkitu zuten. Haserre eta goibel zegoen. Kaixo katu bibotetua, zu hemen? Zer gertatzen zaizu? Etxeko andra gaizto batengatik nago hemen. Sartu egin naiz eta orain ezin dut zagorik harrapatu eta etxeko andreak ito egin nahi ninduen justuan. Egin dut ihes baina orain ez dakit zer egin. Lasai, zatoz gurekin Urrestiara. Hango bandan musika joko dugu eta zuk turuta joko duzu. Katu ere konforme geratu zen eta hirukotea aurrera jarraitu zuen. Hirukotea oilategi batera iritsi zenean hango oilar zaharra kukurrukuka hasi zen. Nori deitzen diozu oilar? Galdetu zioten. Ez diot inori deitzen, negarrez ari naiz. Zaharra naizela eta isiltzeko esaten didate oilategi gizentzen naizenean hil eta jan egingo nautela etxekoek. Guk abeslari bat gehar dugu taldean. Zatoz gurekin Urrestiako bandako abeslari izango zara. Oilarrak ere bai esan zuen eta Laurak Urrestia bidean
ziozela ilundu egin zitzaien. Halako batean argi txiki bat ikusi zuten. Han etxe bat dagoela emaiten du goazen bertara. Hurbildu ziren bertara eta Astogak denetan handiena zelako leihoko kristaletik begiratu zuen. Lapur batzuk daude hor barruan eta mahaia prestatu eta daukate afari ederrak egiteko. Guk daukagu gozea eta mahaia janaria beteta hortxe bagenude azer tripakada. Garbi zegoen bada zerbait jan nahi bazuten lapurrak bota egin behar zituzten etxe hartatik igo nire gainera esan zion Astoak arrantzak txakurri. Katu orain zu nire gainera guau izan zion txakurra zaukaka katuri. Oilar orain zu nire gainera miau esan zion katuak miauka oilarri. Azer nolako dorre luzea osatu zuten. Astoak 1, 2 eta 3 esandakoan laurek batera ekin zioten Asto arrantzaka txakurra zaukaka katua miauka eta oilarra kukurukuka. Beldurgarrizko zartaka atera zituzten eta kristalak hautsi ondoren laurek batera salto egin zuten etxe barruan. Mamu gaiztoaren batzuk ote dira eta lapurrek korrika bizian ihes egin zuten. Orduan lau musikariek lasai jan eta edan zuten. Lapurrak ez ziren gehiago etxe hartara joan. Astoak, katuak, txakurrak eta oilarrak orraztiako banda osatu zuten eta erromeria alaiak egiten zituzten. Eta hau egia ez bada eman haizeari zigorkada.